boiera eta trans talde bat gara, eta egin dugu bizikleta martxa bat espetxera joango dena Iruñeko makrokartzelera, ba pixka bat salatzeko espetxek duten eragina mundu honetan ez zaigula gustatzen, ez? Azkenan errepresio aparatu bat bezala erabiltzen da eta reinsertzio hori esate zaiona, ez? Ba, emango zaiona gizakiari edo hor egonta gero delitu bat edo zerbait egin eta gero, ba hori berez ez du funtsa, ez? Edo ez du ta beno, ba horren kontra egiteko bai espetxeen kontra gaudela adierazteko, ba hemen Iruñerrian daukaguna hau da eta egingo dugu bizikleta martxa bat arainon. Ba, pixka bat beraiei ere bai adierazteko ba, bera, elkartasuna, ez? Kalean ere bai bagaudela. Ba, hori, ez garela, ez dugula atxedenik hartuko beraiek besarkatu arte, ez? Ta, bueno, ba, espetxeak apurtu arte edo... Abajo los muros de las prisiones! Abajo los muros de las prisiones! Azaroak 5-6-7an Lizarran eginen dugu tatu zirkus bat, tatu porpresas izena duena, eta bertan egiten da asteburu osoko egitaragua, hitzaldiak, tailerrak, kontzertuak, eta baita beste espazio batean egiten da gorputzaren moldaketa baten bidez, ez? Ekonomikoki ateratzen den diru guzti hori, joaten da espetxean dauden pertsonentzat. Gure kasuan emakumeak, boierak edo transentzat izanen da. Eta tatu zirkus izena du, ba, tatuajeetan edo gorputz moldaketa hori, tatuajeetan, piercingetan, bueno, pelukerian, eraldaketa bat sortzen, ez? Ba, horren hortik ateratzen da dirua joateko espetxetara. Imogena batalla, piedrazos a los cascos, primero me da pena, después me da asco. Ba, jarri dugu emakume boiera eta transen inguruan gehien bat ba beraiek azkenean ez daudelakoan bisibilizatuak, gero espetxean ere bai badaudelako eta beti daukagu ere bai el rol, ez? Ba bueno, patriarkatu honetan rol de cuidadoras edo eta espetxean dauden pertsona hauek ematen du ez direla existitzen, ez? Espetxa bakarrik gizonezkoak eta ez da egia, emakumezkoak ere badaude. Ere bai jasaten dute politika berdina, jasaten dituzte berdinak eta beraiei babesa emateko ere eta bueno, ba gure bai talde ez misto bat gara eta emakume boiera eta transen, bueno, feministak, ez, transfeministak, eta beraiekin bagaudela, ez, kontuan izateko beraiek, eta ez daudela bakarrik. Hau pai!